Tolosako Zumardi handiko kioskoaren ustiapena lehiaketara ateratzea erabaki du Tolosako udalak. Interesa dutenek maiatzaren 21 arteko epe izango dute beraien eskaerak aurkezteko. Kontratuaren iraupena hasiera batean, ekainaren 1-tik 30 bitartekoa izango da, baina 2 hilabetez luzatu ahal izango da bi aldeak ados jartzen badira. Gainera udalak kontratatuari 230 euro ordainduko dizkio hilean. Honekin udalak batetik parkeari bizia eman nahi dio eta jendeari ingurune eder eta atsegin horretara gerturatzeko beste aitzakia bat eman. Honez gain, enplegua sortzeko eta langabezia murrizteko beste pauso txiki bat ere emango da, lanik ez dutenei baitago bereziki zuzendu ekimen hau. Lehentasuna, langabezian egon eta prestaziorik naiz sorospenik jasotzeko eskubiderik ez dutenek izango dute. Jarduteko gaitasun osoa duen orok hartu dezake parte lehiaketan eta gainera, kontratatzaileak ez du inongo kanon, fidantza edo alokairurik ordaindu beharko. Proposamenak Tolosako udaletxean aurkeztu beharko dira goizeko 9-tatik ordu batetara bitartean. Horretarako azken eguna aipatu bezala, maiatzaren 21 izango da. Horretarako posta, telefaxa, baliabide elektronikoak naiz telematikoak erabili ditzakete eskatzaileek. Lizitatzaile bakoitzak proposamen bakarra aurkeztu ahal izango du. Lizitazioan parte hartzeko eskaintzak 2 gutunazal itxidan aurkeztu behar dira. Lizitatzaileak sinatuta eta jakinarazpenak egiteko helbideak jarrita. Gutunazalaren izenarekin eta esaldi hau gainean duela. Zumardi handiko kioskoan parte hartzeko proposamena.